Biriki, Barakaldoko gazteen arnasgunea. Kaixo lagunok, kaixo birikiz, ze oraino iritzi baldin bazarete ja Barakadoren birikiaren parte zarete, eta ongi etorri podcastaren bigarren atalara. Eta norekin gaude gaur, ze gaur integrante berria dugu, ez da Itzol? Gaur, urrengo egunan borratuko dut zeu izena, egunak pasala ikasten jango naiz. Gaur daukagu Garazi, apuntatu dauka horreko egunetik, eta Adei apuntatu behar duela hemen. Adei, eta badakiru zer daukadan apuntatuta baita nire eskuan? A ber. Sukaldaritza sekzioa bereskuratuko dugu, horreko ataletik, eta Garazi ekarri barzigun gaur, pizza. Ze? Bai, piña pizza ekarri barzigun. Bai, txokolataekin. Ez que ez da llegatu. Ez da llegatu. Ez, 40 minutu gutxienez, eta ja 40 minututan, pues, te postre. Bueno, espero dugu adi pertsona seriago bat izatea, zezue kompromisoa gurekiko, ez da batera egan. Gonbidatua, pues, Zer moduz piloten gainean, Adei? Bueno, arraro, ez nago ituta. Ez dago dituta. Aterako dugu, ipurdi bat, udaltzen denerako, ondartza jateko, Ja. Ba, bai. Ja. Bueno, gaur podcastean, Biriki podcastean, daukagula eslogana. Barakaldoko gazten arnasa, hitz egingo dugu gazten inguruan. Bai, aste. Eta argi utzi nahi dut, pasan egunean 20 erabiltzen nuela esan nuen, baina pertsona gazte bat naiz. 26 urte ditut besterik ez, eta pertsona hauen belaunaldi berean nago, argi gara daria. Jarrai dezago, venga! Gazteak. Zer dira gazteak? Bai, zer dira gazteak? Gazteak Barakaldon, ez da? Zer pentsatzen duzue gazteriari buruz hemen Barakaldon adibidez? Ba, nire ustez gazteria orokorrean eta adinak ere zehaztea nahiko zaila da, Hor, arazo batean zar gaitezke. Sartuko gara, ez aidazua. Gaur egun konprometitu zaitez. Gaur egun orokorrean onartzen dena da, gazte zarela, 13 urte dituzunetik, 30 urtera. Gutxi gora bea. Ez dut aldatu eta da orain 35? Hor daude, bai. Duelan. Arazoa da askotan aldaketa hori ematen dela, alokairuko bonoak emateko eta horrela, orduan proposamenak ere izan dira 40 urte izatea. Eta 40 urterekin gazte izatea, batek daki. Zeu Garazin, gazteak zen adintartean sartzen dituzu. Ezke bakoitza bere burua, gazte bezala ikusten du batzuetan, beste batzuetan ez, agian 40 urteko pertsona bat, ni gaztea naiz. Eta gaztea da gauza batzuetarako, baina beste batzuetarako, Orduan, gazte izatea, bagian ikuste ez dakit. 30 urterekin ja, pilak jartzen dituzu, ez dakit, munduan zerbait egiteko, suposatzen da. Zer bat urte dituzu, korazon? 19. Bueno, txengo dugu, 4 urte. 4 urte hor, izango eta komentatuko didazua nahi duzun prorroga pizka bat, edo ez. Ea nola dagoen gauza. Ze bizitza nola doan, zer suposatzen da, izan barko ditzatekela, ze komentatzen da askotan, geure gurasoak, geure adinarekin ja, edo etxe bat zeukatela, edo ez bene gurasoak, 24 urterekin askondu ziren. Bai. Ni 26 urte ditu da orain, digo, vamos, atrasatanaz. Momentu honetan ez. Bai, mítica frase en plan, ni zure adinarekin, en mis tiempos mozos, Orduan gazteak dira gehien kritikatuak diren pertsonak, no? En conclusión, porque vaya, nik hola esango nuke, Bai, zegoen eusten? Bueno. Eta pertsona nagusiekin ere batera, 3. adinean sartuta daudenekin ere, edadismoaren biktimak dira, nire ustez. Eta badaukat irakasle bat izaten duena, gazte dela zure adina baino gutxiago daukan edonor eta hortik bera. A ber. Zure adina baino gutxiago daukan edonor. Edonor. Bai, edonor. Eta zure adina edozein izan da. 80 urte daukan emakume batek esan dezake 69 urte dituen emakume bat bera baino gazteago dela. Claro. Berez bai. Bueno, bera baino gazteagoa ez, gaztea orokorrean, bai. Bai. Hombre, bai. Ez dizu inoiz ikusi pertsona zahar bat, 80 urtekoa esaten, gazte hilda, 75. Eta horrelak ikusten dira, zin baz. Egia da, baina gaur egun ezke hauzerik aldatuz joan dira ez dakit ezkera. Jendea hiltzen denean nahiko nagusia da
gure ikuspuntutik, Bai. baina agian gure gurasoen ikuspuntutik, Orduan, zegoen ustez, orain gaztea. gazte izatea jarrera bat da. Bai, Bueno, bai, izan bada. Bai, Izan Egia da daiteke. biologikoki muga batzuk daudela, Bai. baina bai, orokorrean edo nori izan daiteke gazte. Osa, Dena mentalda jarrera da. kontu bat da zuretzako egiten nahiara. Bai, izan liteke, osea, ez dakit, azkenean adin batera llegatzen zara, eta, pues, adibidez, parranda da ateratzen bazara, agian esaten dizuten plan, zesa, beti gazte, edo, ez dakit, agian bai da jarrera, Kantatuta nauka. eta, Beti gazte izatearen jendea. 34 urterekin gazte baskaria da torren jendea oraindik. Zer gertatzen da jende horrekin? Zer eskutatzen ari zaurete? Zer dago horren atzean? Denak badauka bere muga. Osea, Orduan ez da jarrera. ba ez da jarrera, baina, bueno, Eske... puntu batera arte, bai, mantendu daiteke da jarrerarena. Baina gaztera baskari batera joatea 40 urterekin, pues, bueno. Bueno, a ber, Zema- eta malau. Bueno, Ni ez dut izenik izango, baina Barakaldon kanporatuak izan dira pertsona batzuk gazte baskarietatik. Y no les han puesto el San Benito, pues bueno. Ni defendatu baritut pertsonari ez, Hogeita zei urte ditut, ja, eta... Hogeita marrekin amaitzen da gazteria, ez da? Esan ditu. suposatzen da. Gustatzen da. Andamos al lío. Bueno, gazten baitan, geu gazteak garela, kokatzen dira baita, zen ikuste, gazten kontua ez dago argi, baina argiago dago belaunaldien kontua. Que si Z, que si X, millennial, edo olako kontua. W beta gama, bai. Eta Bai. gu, suposatzen da, Z garela, ez dago oso argi noiz ezten den, 85-aren inguruan. Idera, pues. Ez que ez dut hori kontrolatzen, sinceramente. Nire adina dakit, isto. bai, uste, 2000-tik gorant, 2010-eraino dela Z. Uste, Bai, eta millennial, 2000 urtetik. ez, 85 Claro. eta mabostatik. Zen ni bestela ez naiz sartzen horren barruan, Hori sartzen. eta sartzen naiz. Ni Z bat naiz, itxasok esan dudaren konascendente a millennial y casa lunar en Jupiter. Júpiter. Bai. Baina, komentatu duzula lehen adei, edo garazi ez dakit nahi izan den, kritikatzen den adintartean dienetariko bat dela gazteriarena. Bani, topatu ditut gauzatzo batzuk esaten dituztela geure inguruan, belaunaldi honen inguruan, zeten inguruan, eta komentatuko ditugu, ados gauden edo ez. Zein esaldi oikoak edolako. Esaldi oikoena. Ui, venga, ba. Eratuko da zueren, fuente de los deseos o fuente de Cibeles, ez dakit non topatu dudan. Fuente de bizitza. Bizitza. Birik Esaten duten gauzarik ohikoena da oso aulak garela. bai, agia, Ados zaudeten? kristalesko bela. Bai, bai. Hori da. Ados Hori zaudeten? askotan esaten Pillo, Osa, ez dut nesan nahi, ados gauden esat komentatzen den ala ez. Ados gaude baiestapen horrekin, sentitzen zarete gure belaunaldia, osa, sentitzen duzu aulak Ez. hau bezala. Ez, osea, gure belaunaldiak sekulakoa bizi behar izan du, azken 5 urteetan, azken 5-10 urteetan, bizi izan dugu krisi bat, pandemia. Pandemia. Gero, bueno, orain gertatu berri diren dana eta apagoia. Osea, denetari gertatzen ari da. Eta ez dut uste aulak garenik. Egia da, bizitzeko beste era batean, edo beste dinamika batean sartu garela. Eta askotan esaten da, ni zura dinarekin 10 urten eramatzen lan egiten, 12 ordu egunero, baina ez genuen esan hobe dela gutxiago lan egitea, orduan ez dugu lertzen. Eta arazoa hor dago, haiek esaten dute, hobe dela gero eta hobeago bizitzea, baina gero eta lan gehiago egin behar dugula, eta gero eta sufrimendu gehiago izan behar dugula, zoriontzuago bizitzeko, ez dauka zentzurik. Eta askotan, diskurtso horren kontra ere joatea, ez da saia, holan botaten dizutrako eta momentuan ez dakizulako nola esan, baina honek ez dauka inolako zentzurik. Claro. Ta gainera konparaketak nik uste zentzuak ez daukala, zizki denbora, osea, denboraldiak, gauzak, jarrerak aldatu dira. Osea, Bai, aurreratzen dira. bai, hori da. Bueno, baina konparaketak egin behar zeni prestatutak gauza bat, eta egin behar dugu, bale? Orduan, Venga. errepikatu mesez, konparaketak ondo daude. Konparaketak ondo daude. Eskerrik asko jarraituko dugu. Urrengoa, adek ja atera du, ez dugu lanik egin nahi. Gure belaunaldiak ez du lanik egin nahi. Ez dugu lan egin nahi, 15 ordu egunero, soldata minimo batengatik. Hori da. Hor dago funtza. Eta nire ustez hor ez dago arazoa, bai.
lanak aproposak izango balira, eta lan baldintza egoki batzuekin, jendeak lan egin nahiko luke. Osa, ez dago arazorik berez lana egitean, badago arazoa lan baldintzetan. Gainera nik uste gazteak nahiko argi daukagula lan egitea berrezkoa dela, osea, dirua behar dugu ez dakit, festan joteko. Eta zuk zer ditzuzu, Itzol? Nik uste, bat natorra dionarekin, ez da kontua lana ez dugula nahi, kontua da, ez dugula lan mota bat egin nahi, mota bat baino baldintza batzuen menpean, ni sentitzen dut, momentu honetan lana bilatzerako garaian, argi daukat nahiago dudala giro egoki batean egotea, edo niretzako denbora izatea, proiekzio ikaragarri bat baino momentu horretan, de esto de que te metes enpresa batean sartzen zarela y tienes un escalapón, porque egon naiz, aukera izan dut lan horretan egoteko, eta uko egin diot lan horrin, ez nagoelako eroso, eta... Azken finean da, zuk nahi duzun egitea, eta momentuan eroso sentitzen zaren lekuan geratzea. Ezin zara enpresa handi batean sartu eta desoroso egoteko, eta noiz arte. Behin dinamika horretan sartzen zarela, ez dakizu hori betirako izango den, hor bizi beharko duzun beti, eta egia da, lan dinamikak ere nahiko aldatu dutela. Gure Aiton Amonek adibidez, lan bat zeukaten, lan bat ikasten, ikasketak baldin behar zituzten, edo ez dela lanean hasten zirenetik, jubilatu arte, lan batean egoten ziren, normalen enpresa edo non, eta hor 50 urtez lan egiten, gero jubilatu eta badago. Gure gurasoek ja hori, eta ikus daiteke ikerketetan, nolabait aldatu egin dela. Ez da inoinkoa enpresa batean hastea, gero hor bukatzea 50 urterekin edo 35 urterekin, eta gero beste batean hastea, hori dinamika horiek gero eta normalagoak dira. Eta gure kasuan, denboraldiko lana asko popularizatu da. Ez da berez horretara bultzatzen gaituenik gizartean, baina nolabait horretan bizi behar dugu. Osa, ez daude, ezin gara sartu enpresa batean, eta igual ez dugu nahi. Eta hori guztiz normala da, eta mundu globalizatuan ez dugu hor sartu nahi. Zimaz, bidaiatu nahi dugu, edo zein gauza egin nahi dugu. Konturatu naiz ni horretaz bai, ezkia gazteekin, osea, gure inguruko gazteekin hitz egiten duzu, eta ez da ohikoa entzutea, ez dakit nire bizitza osoa lan batean aritu nahi du nire burua, ez da. Gainera ezke nabitzen dut, gazteak gauza pilo egin nahi ditugula. Osea, gauza konkretu batean, ez dakit, ikasi, ez dugu gauza bat ikasi nahi, baina. Osea, gauza pilo frogatu nahi ditugu eta gauza asko egin beraz. Ez da lan egin nahi ez dugula, osea, lehen gaia bueltatuz, baizik eta gauza pilo frogatu nahi ditugula, lanetan, ikaskietetan, nik uste dut hori dela. Gauza hobeago bat ez dutela gaur inguruan. Klima aldaketarekin oso kontzientetuak gaudela. Bai, ez, denak, batzuk. Oso zer? Kontzientetuta gaudela klima aldaketarekin. Orokorrean izango nuke baiet. Niko modina erabiliko dut eta depende. Etxean erakusten diguten baloren araberagian. Eta dagoen desinformazio guztia baita. Osea, depende nondik jasotzen duzun informazioa, iturriak, bagian gauzatzuk sinetzi dituzu eta beste batzuk ez. Baina arazoa nire ustez badago hori informatzeko eran, eta berez gizartea orokorrean badago polarizatuta nolabait, eta gazteria asko ere gehiago. Askotan hauteskundeetan ikusten da, lehen aldiz bozkatzen duten pertsonak, 18, 19, 20 urte dituztenak, beti muturretako alderditara doazela. Bereientzako alderdi tradizionalak ez direlako bozkatu behar dituztenak. Haien barnean ez dagoelako hori, bozkatu dut, beti danik gobernatu duten, bi alderdi horietako bati horrek zerbait aldatuko duela pentsatuta. Ez, badakit ez dela ez aldatuko, bipartidismo joera baten barnean dagoen politika bat. Orduan askotan muturretara doaz eta hor daude bi joerak. Badaude aldaketa klimatikoa defendatzen dutenak, konprometitu daudenak, eta badaude, esatu dutenak ez dela existitzen, gobernuaren inventu bat dela, sin más. Denetarik. Edo kontenedore gehiago saltzeko ideia bat dela, osea, horrelakoak ez duten dira. Bale. Enpresek badaude como a tope greenwashinarekin, eta bauzak orduan... Birikigumi. Ez dakit nola goazen denboraz, ze hurrengo gaia
sare sozialen inguruko kontua da, gure biriklik atala, eta horren barruan egingo dugu azkenengo baieztapena. Ondo Hori da. Zubai? Bai. Venga, ba. Urrengora goaz. Bale, komentatzen nuen moduan, azkenengo baieztapen hau atala honekin lotu da dagoena. Mugikorrei hitzatita gaude, dependentzia handia daukagu sare sozialei. Bueno, dependentzia nolabait bai, ikusi dugu orain bai, apagoiarekin. bai. Zeu ez daukazue dependentzia? Sentitzen sartzen zaretea scroll, eta basatzen dituzuela orduak eta orduak eta orduak eta orduak. Bueno, niri gertatu zait, sartzea TikToken edo zen aplikazioan, eta gotea scroll, eta eskonturatzea zenbat denbora daraman hor sartute, eta jo que se, irakurri ordez, edo beste gauza bat inordez, hor egotea eta gero orduak pasatzea orduan. Ezagit, batzutan agian ez gara konturatzen, bai. Dependentzia daukazue zeuek? Ez nuke esango. Ni adibidez TikToken ez naiz sartzen nire borontateagatik, Osa, sartzen naiz, norbaitek bideoren bat bidaltzen bait edo holan, baina ni sartu TikTokera bideoak ikustera inoiz ez. Eta bideo bat bidaltzen dizutenean, bero ez zara holan geratzen. Ez ara... Normalean ez, que fuerza voluntaz. normalean Ez ez. Ikuste dut bideoa eta, sin más, ateratzen naiz, ez daukadalako oiturarik. Nera biltzen dudan, sare soziala Instagramen da. Mugikorran Venga, begiratuko dugu, bakoitzak zein erabiltzen duen gehien, zein sare sozial erabiltzen dituzuen gehien. Ni bitartean esango zuen, nire sare sozial erabiliena Instagram da, eta egon naiz lehen begiratzen zenbat denbora erabiltzen dudan, eta gaur gutxi, ordu bat eta 40 piku. Baina izan dira momentuak erabili izan ditu dela 4 ordu... topatzen da, topatu zeuek? Bai, bueno, TikToken nik eman nun... 40, baina daukazu, erabiltzeko hemen daukazula jarrita. 15 minutu Instagramen gaur. 5 minutu bueno. Instagramen gaur, bai. Nik eman nun bestegunean ordu terdi. Pinterest ordenagailuan erabiltzen dut. Ordu erdi. Bai, ordu terdi TikToken, eta 40 minutu Instagramen. Salud digital, bale. Ordu bete, Ordu bete, Instagramen. atzera botatzen balduzue, adeik esan du ez duela erabiltzen sare sozialetan ez ebez, Baina, hemerotek aterako dugu, ia behi? baina esan dut TikTok. Instagramen normalean erabiltzen dut gehiago. Baina, Bataz bestekoa, esaket, hori begiratu direke? ez. Vale, Bai. sin más. Ba, imaginatzen dut, a ber, Bai. atzo adibidez, Matu, adibidez, ordu erdi. ordu erdi. Zein Ni ordu TikTok? erdi bat inguru egunean. Ez Instagram. Jo, bani. TikTok ez dut, oza, benetan, TikTok ez dudala erabiltzen. Eta Instagram normalean, klasean. sartzen- Ordu asko bete behar dira. sartzen zaretenean Instagramera edo zuen aplikazio erabilien da, zer bilatzen duzue horren barruan? Zergatik? Buah. Eske, galdera batzu botatzen ditu. Eski batzuetan sartzeagatik. Titulares. Bai, literalki. Sartzearren. Bai, osea, eta Bai. hori nik usteagian arazo bat da. A ber, bueno, pizkat lotza ematen dit hau aitortza, baina ni Ez du inork. bideoak eh? egiten ditut TikToken. Eta gainera kontua publiko daukot. Baina, bueno, batzutan da horretarako eta bestetan da sin más, osea, scroll egiten ari zara, aspertuta zaudelako edo, eta agian benetan ez dozu helbururik, ez dakit, agian Instagramen da jendearekin hitz egiteko edo Bai. historiak begiatzeko, ez dakit. Holan Kotillatzeko. Bai. Basikamente, bai. Ai, sácalo. Bai. Baina ez da kotillatzea, jendeak bere bizitza egotzen du, así que, Bai. pues begiratzeko. Baina berez ez dago helburu finkorik. Ez. Sin más. Bueno, agian norbaitek mesua bidali. Da, edo ditzeko. Bai. Pero- Baina Komentatzen ari ginela, dependentziaren inguruan, Instagramen inguruan. Sentitzen duzu Instagramen dagoen gazteentzako kontenidoa aproposa dela? Edo, gazteen sare sozial bat da, esan dezake. Bai, bai. Geure artean zaintzen gara sare sozial horren barruan uste duzue? Sortzen dugu aproposa den kontenidua guretzat? Nik bueno. ez dut uste. Nik uste dut azken finean sare bat izan da, beti eragitzen dugu como gure bizitzaren pelikula bat ez historiekin edo zeo zer igotzen, eta beti igotzen dugu gure bizitzaren alde onak, ez eta alde politak, eta ez dugu inoiz erakusten alde txarra, eta klaro. Behitzen besteon beti
bizitza perfektuak edo, bagian sentitu zaitezke zure buruarekin txartu, edo jo que se, etxean zaude unen batean, da ikusten duzu, ez dakit non jundela mendira, eta esaten duzu, jo, mendian dau dezaki zer, eski joalani, eta gian argazki hori, beste eguneko baten aztan, eta... Bai, hori da. Baina ni justu kontrako esango nuke, ze nik uste apurka aldatzen ari dela Instagramen, orain Instagramai buruz hitz egitean ari garela, gaiak eta ze batzuetan, ez dakit, gorputzeko argazkiak ateratzen direnean, ez dakit duela 2 urte edo, osea, jendea argazki perfektua igotzen ez bazuen, ez igotzen ezer. Egia da, ez da, osea, horrela dira gauzak, baina orain, ezke igotzen dituzte holan 2 argazki, bat holan superpolita tal, eta bestea, jo que se, atripa ez. Zabela holan ez dakit, txarto jarrita, edo holan como super exagerau, holan como ikusteko argazkiak ondotera egitezkela, baina realitatea beste bat dela. Ez dakit, orain ni holan jarri naiteke, baina ere horrela. Eta biak garazi dira, orduan, ez dakit hori gauza horiek agertzen ari dira. Hori da, eta gian bigarrena ez zenuke igoko, en plan, txarto ateratzen zaren argazki bat, ez zen igoko. Ausertuko zinakete, igotzera, hemendik hurrengo atalera, oso gaizki zaudeten argazki baten, baina ez gaizki horrasturik gabe. Osea, egun mierda bat izatea, osea, dena gaizki, triste, ausartuko zinatekete, igotzera, story bat. Ja. Hogeta lau orduko kontu bat. Egingo zenuketen? A ber, ez ditut ez da, posik nago ben argazkiak igotzen, osea... Nik ez dut argazkirik igotzen ere, orduan ez daukat oiturarik. Eta esango duzu, eta zergatik daukazu Instagram. Baiz, a ber... Sí, pas. Ez interesa... FOMO. Oda, aipatu genuela pasaren egunean FOMOarena, eta batzuk agien ez dakizu zer den FOMO, ingelesezko hitz bat da, eta Javi Gurarten egongo balitz, ingelesaren inguruan pila kontrolatzen duela, grabatuko dugu, baina izango litzateke fear of missing out, gauzak galtzearen beldur hori, ez da, FOMOa, daukazue Instagrama FOMOagatik? Nigo horatzen dut, egin nuela pandemian ere, ebatzeko 3. mailan, eta holan erabili duela 2 urte, erabiltzen dudala egunero sartu edo zerbait ikustera. Nik ez daukate oiturarik zer ikotzeko, baina, bueno, zerbait ikusteko bai. Orduan, sin más, egin nuen bere momentuan, gero 2 urte izan dituen mugikorrean, baina erabili barik, eta gero, oitura hartu nuen erabiltzeko sin más. Baina ez daukat inolako dependentziarik. Karo, ezkenia adibidez uste dut Instagram erabiltzen dudanean, bada nire perfil bat erakusteko, baina ez nire bizitza pertsonaleko perfila baizik eta ez dakit, antzelanen bat egiten badut, publikatzen dut ez dakit, gustoko dugulako, jendea jotea, ez dakit gauza horiek, edo adibidez abesten dudanean, batzutan bideoak saltzen ditut hor, baina ez da, ez dakit, egun oso txarra izan dut eta jendeari kontatuko diot. Hori, ez dakit niretzat gurtitzen. Bueno, jende batzuk bizpairo kontu dut, en plan, publikoa edo normala, eta gero bigarrena edo pribatua, edo 3. bat, como jarraitzale super gutzirekin. Naiara Prif. Naiara. Orduan, claro, da como que argazkiarena, nik nire lehenengo kontura, ez nuke igoko, baina bigarren kontura agian bai, baina super lagun gutzirekin, olanen mejos, orduan, claro. Ja, claro, mejores amigos. Claro. Orduan, bai dagoela gauza bat esatearen inguruan, a ber, zuzendaritza, zer dinozu? Aurrera goazela, amaitu behar dugula, denbora jan zaigula. Denbora jan zaigu, eta ez duzue, ez areta ausartu egitera hori. Nik, ere ez dute egingo. Fin de la historia. Fin de la historia. Agurezteko momentua da. Ekarreko zurrengo gunean pizza? A ber, nik uste bai ez da. Zeure kontu dago. Bai. Zeure kontu dago. Zenbat pizza, bat bi. Bat, guretzako. Familiar. Eta ez ego gustatuko, ze pina dauka. Bai, diri painaren... Ez, baina gertatuko duzu, bai. Bueno, Pina gustatuko pendiente geratzen da. Baina... Pendiente geratzen da. Mila esker, agaraz, gurekin egotegatik. Urrengo batera arte, edo beste batera arte, bai? Bai, mila esker. Mila esker, zuei. Eta geu aurrera goaz, urrengo atalarekin, kalean zer dioten honen inguruan, eta Javi izango dugu gurekin. Bai, kontatuko jo. Bueno, kaixo Javi, ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Oin gaudela... Oin gaudela zurekin, bueno, lehen aipatutako gai bat atera nahi dizuegu, zein, no? Bai, ze
lehen adek ez gure hartan egon gara izketan. Oio. Eta komentatu dugu FOMOarena. Eta badakigu oso anglosajoi peto-petoa zarela, eta oso ondo kontrolatzen duzula FOMOarena. Azaldu zen ezak FOMOa zer da zeure hitzetan? Buf, Bota pertsoa. bota bertsoa. A ber, nik esango nuke gauzak galtzearen beldurra, ezta? Egon zarelako berarrea pegatuta, zenbergüenza. Ba, zer ekarri duzu, gaur? Bueno, gaurkoan kalera atera gara eta Barakaldoko gaztei eta beti gaztei galdetu diegu, ea, non hartzen duten arnasa? Eta bideo sortu horretik. Eske, beti gaztei baita galdetu diozu? Nola jakin duzu beti gazteak zera? Aurpegian ikusten da. Egan ikusten da? Aurpegian ikusten zaizue. Ya hablaremos. Bidearen ostean orduan? Bai, sartu bideoa eta bitarte. Sartu bideoa. Beno, gaurkoan biriki barakara atera da, baraka birikiz beteta dago eta gaurkoan gure herriko gazteak bilatzera etorri gara. Nolakoak dira gure herriko gazteak? Zer da gazte izatea? Haiek bilatuko ditugu eta oraintxe ikusiko duzu. Nola ikusten dituzuzuk edo nola ikusten dituzuzuk Barakaldoko gazteria? Gaztetasuna, horretaz pentsatu badan gogora ekartzen du Periko Solabarriak esaten zuen esaldi bat, ze berak beti esaten zuen gazteria dela sentimendu bat, ez dela dinkontua, eta berak beti esaten zuen, beraz sentitzen zela, 80 urteko gazte bat. Ze zan gaztetasuna da aldatzeko nahi hori edo enkonformismo puntu bat, ez da? Bultza! Bultza! Gazte antolakuntza! Zer da zuentzat gazte izatea? 4 egunez parrandan ateratzea eta bizirik egotea. Ser joven es tener una actitud con energía, con ganas de hacer cosas. Azkenean gazte izatea da zure barnean dagoen zerbait. Zer da zuretzat gazte izatea? Niretzat gazte izatea da 20 urte baino gutxi izatea. Zuretzat gazte izatea adinaren kontu bat da? Gazteak gara eta besteok gazteak sentitu aldira eta gazteak dira, baina ja unibertsitatean sartzerakoan pizka bat hori galtzen da. Kontxo, unibertsitatera sartzerakoan! Me estoy sintiendo un viejo. Zuretzat zer da gazte izatea? Adintarte bat edo sentimendu bat? Mojate. Adintarte bat. Bai? Eta norainokoa? 45. Oso, tarte zabalagoa, lehen esan digute, unibertsitatera sartzerakoan gaztea ez zarela. Haiek gazteak dira eta ni ez naizen gaztea, naiz eta oso gaztea sentitu, baina beno, badakit ez naizela gaztela ja. Ikusi alduzuenez gaur Barakaldoko podcast baterako, oso kamiseta apropos bat ekarri dut. Dream Thumbprint, Barakaldoko auzo komertzio batekoa da, eta hemendik Dream Thumbprintera konbidape bat luzatzen dugu, zure arropa gure podcastean agertzeko. Ea onartzen duzu. Zuek nola ikusten duzue Barakaldoko gazteria? Non daude plazak, non daude come pipasak, atera behar dira gehiago kalera, o algo, ¿no? No sé, me estoy haciendo yo mayor, bestela, pero es que zitut kalean ikusten. Esan digute gazteok, edo gazteak, ni bai ateratzen naizelako ez beste gauza batengatik, gazteak ez garela kalera ateratzen, que se ha perdido un poco el comer pipas en un banco. Zuk zer esango zenuke? Baina bideokoen gatik edo... Asko ateratzen naiz kalera eta bai pentsatzen dut kalera irtetea galdu dela, baina ez da nire kasua. Nola ikusten duzu Barakaldoko gaztedia? Beno, irakasle bezala esan aldi dut, egunero nagoela gazteekin. Pasibotasun nahiko desente. Agian da egunero daudela orain ordenagailuekin, klaseetan. Zuek gazteak zarete? Gara, por supuesto! Gora indikazte egunetara joaten gara, eta sukaldariak gara gainera. Ni gauza batzuetarako gaztea naiz. Gazte egun batera joateko, agian egun osoan ez baina, jardura batzuetara bai. Uztailaren 17an gazteguna dela, eta gu gaztea garen ez hor egongo garela. Etorri eta gurekin gozatu! Ni orain 28
urterekin... La flor de la vida. La flor de la vida. Ba, ez dakit, gazte ez nahi sentitzen, baina oraindik ez nahi zeldu sentitzen. Zenbat urte dituzuzuk? 16. Igual, adineko jendea hogeita mar eta 35 artean, baina, bueno, Badakigu ja Koldo Plaza zen adina. La gente, así un poco que me conoce, no se cree ni la edad que tengo ni nada. Zenbat urte dituzu, Josu, esan. 63 solo. La flor de la vida. Gente de mi edad ahora hace tardeo porque ya el tema de la noche como que igual no. Zuk tardeo ezagutzen duzu? Bai. Ba, egia esan, nietzat tardeoa berria da, ez dakit zer den, ez naiz inoiz egon tardeo baten. Bueno, badago jendea badakiela zer den tardeoa. Nik joan naiz, bai. Zu zara más de tardeo edo gaueko festetakoa? Gero eta gehiago tardeo. Baina azkenean da, gauean egiten duen berdina, baina beste ordu baten, ez da? Bueno, ikusi duzuenez ikuspuntu asko daude. Batzuk esaten dute adintarte bat dela, beste batzuk sentimendu bat dela, argi dago ez dagoela erantzun finko bat edo bakar bat. Niretzako sentimendu bada eta ekiteko modu bat da. Ni oraindik gaztea naiz. Oraindik eta luzarora izango naiz. Eta beno, hona etorri gara zuek ikusteko hemengo auzoko mural hau, Bagatzako auzoak egin zuena, auzotik eta auzoarentzat eta egiten dira aitortza Barakaldoko Bagatzako auzoaren bi maskotei, Peruzikin eta Marizikin. Eta beno, zen pixkat erakusteko Barakaldoko auzo aktivismoa eta hori. Barakaldoko auzoak bizire daudela eta bizire jarraitu behar dutela. Eta besterik gabe, gaurkoa atalarekin bukatzen dugu eta hurrengoan hor egotea espero dugu. Eskerrik asko entzun eta ikusteagatik. Aio! Bueno, hitz batzuk izan ondoren Javirekin, hau nire azken podcast eguna izango da, hemen utzi egingo dut, niri errespetua faltatzen diotenean ez dut batera guztoko. Eskera. Broma. Bueno, denetarik. Bai. Bueno, gutxenez erantzun batzuk euskaraz jaso dituzu, za? Bai. Hori dituzun beti gazte batzuk, nik ez nituzke beti gaztetzat hartuko, Ez. Ez. Gehiago edo gutxiago? Hemen utziko dugu, agurtu barko gara, eskerrik asko Jal Suizke zuei bigote. Jaleko lanagatik, eskerrik asko Naiara, jaborratuko dut, zeiak asko. Eskerrik asko Aitzol. Apuntatu dago kaso. Zureak anuko dut. Nik ez daukatezea apuntatuta, Apuntatu nizu zerbait? Ez. Gaurko ez zerja dauka. Beno eskerrik asko naheltzeagatik, eskerrik asko komentarioengatik, partekatzeagatik eta zuen lagunei pasatzeagatik. Hau, espero dugu hori egitea. Eta hurrengo baten ikusiko gara, gubentzat hemen egongo gara, así que elkartzen zareten gurekin. Eta besarka handi bat, mila esker. Biriki izan. Biriki, Barakaldoko gazteen arnasgunea.